Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon nabaritu duzue, haizeak epeltasuna ekarri du, maximoak 20 eta 22 gradu zentigradu ingurukoak izan ditugu Kantauri isurialdeko leku askotan. Nabarituko, ez nun bainigo, atzo esan genuen, ate joka genituela temperatura pelak, eta iritsi dira. Baina ez dakit albiste hona den aldaketa klimatikoak kezkatuta gauzka, eta? Itsasmailaren igoera da berotze klimatikoaren ondorio handienetako bat, eta Nature Communications aldizkarian argitaratutako ikerketa baten arabera, itsasmailak 300 urte barru oraindik gora egiten jarraituko du. Naiz eta gizakiek berotegi efektuko gasak isurtzeari utzi egungo mendea amaitu baino lehen. Aldatzen da pentsaera, munduan dena aldatzen da, klima aldatzen da, aroz. Eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz, eskuz esku. Beraz, estrategia berriekin ezean, 300 urte barru oraindik arazoekin jarraituko dugula. Bai, badirudi 300 urte barru urazpian egongo garela. Kasualitatea. Nazio Batuen erakundeak dio egungo erritmoan jarraituz gero, genero berdintasuna lortzeko 300 urte inguru beharko genituzkeela. Nazio Batuen erakundearen emakumeen eta Nazio Batuen ekonomia eta gizarte gaietarako departamentuaren artean osatu duten txostenak oso emaitza tristeak eskaini dizkigu. Esango nuke, gizonen eta emakumeen arteko berdintasuna 2323an lortuko dugula. Hori diote, baina ordurako akaso ito egingo gara. Aldaketarik ez beraz, nahiko itota bizi gara orain ere emakumeak. Para sacarle voz, despegar tan lejos como un águila veloz, respirar un futuro esplendor, cobra más sentido si lo creamos los dos, liberarse de todo el pudor, tomar de las riendas, no rendirse al opresor, caminar erguido sin temor, respirar y sacar la voz. Itota zaintza lanak gure gain hartzen ditugulako, edo horretara derrigortzen gaituztelako. Itota soldata arrakalarekin zailagoa dulako hilabete amaierara estutasunik gabe iristea. Itota arnasik gabe uzten gaituelako gutako bat erasotu dutela dioen albiste bakoitzak. Itota arnas estuka iristen garelako etxe atarira gauez kaleak ilun daudenean. Horregatik da hain garrantzitsua gaurko eguna, martxoak 8, emakumearen nazioarteko eguna. Zaintzaren problematika erdigunean jarri nahi izan du Euskal Herriko mugimendu feministak. Historikoki emakumeak izan direlako hauen pisua eraman dutenak, eta inoiz ez direlako lan gisa aitortuak izan. Horren aurrean, zaintzarako eskubide kolektibo baten alde egiten du apostu Euskal Herriko mugimendu feministak, zaintzak baldintza duinetan emateko eta jasotzeko duten eskubidearen alde. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten ezunetan, aginteak men egiten dizunetan, aurkituko nauzu hemen izango naizkemen. Gaurko eguna mugimendu feministak epe luzerako planteatu duen mobilizazio prozesuaren lehen mugarria izango da. Urrengo pausua, goizean Bilboko Arriaga plazan egindako prentsaurrekoaren arabera, greba feminista orokorra izango da. Euskal Herriko txoko gehienetan egingo dituzte manifestazioak. Gehiena arratsaldean izango dira, Gasteizen adibidez, 7etan abiatuko da. Bestalde, Iruñean auzoka antolatutako bloketan hasiko da protesta eta manifestazio bakar batean topatuko dira 8etan. Bilbon bloke abolizionista batek arratsaldeko 5etan Kasilda parkean kartelak egiteko deialdia zabaldu du eta Itaiak bere aldetik 6:30 deitu du mobilizazioa eta ordubete beranduago hasiko da mugimendu feministaren manifestazio nagusia. Donostian berriz arratsaldeko 6:30 hasiko da Euskal Herriko mugimendu feministak deitutako manifestazioa. Lehenago aterako da neska gazten blokea eta ordu berean mobilizatuko da Itaia.
Despacio logró sacar a la jueza del bien y del mal. No mirar solo afuera y sentir que a veces la enemiga está dentro de mí. Mil mujeres, distinta opresión, van tejiendo la lucha desde el corazón. Baionan dagoeneko egin dute elkarretaratzea, eguerdiko 12etan ospitaletik abiatuta. Baiona beti izan da itzindaria, Euskal Herriko mugimendu feministaren hastapenetan garrantzia handi izan duen hiria izan baita. 20. mende amaierako feminismoaren lehen zantzuak Baionan kokatzen ditugu, 1976an. Beste hainbat gauza bezala, beranduxeago iritsi zen mugimendua, hegoaldera 1977an 3.000 emakume inguru bildu ziren Leioako kanpusean egin ziren Euskal Herri mailako lehen jardunaldi feministetan. 1984an eta 1984an burutu ziren Euskal Herri mailako 2. eta 3. jardunaldiak. Me encuentren, que digan siempre que fui cantora viviendo sueños. Nork bere gorputzaren gainean erabakitzeko eskubidea izan zen Euskal Herriko mugimendu feministaren lehen urratsen oinarria. Zaintza, amatasuna, jardun publikoa, osasuna, hezkuntza gerora gehitu ziren. Tamalez, hainbat hamarkada igaro diren arren, emakumeen gorputzen jabetza kolokan jarri nahi duten indarren aurka borrokan jarraitu behar du. Gaurko eguna borroka eguna baita, ez ahaztu. Eta borroka erabat eraldatu egiten da, naiz eta ardatzak mantendu. Mariluz Estebanik esan zuen bezala, sartzeaz bat gaztetzen ari da feminismoa. Zahar, gazte, heldu, haur, denak beharrezkoak, itxura asko hartzen baititu gorputz kolektibo honek. Feminista izatea heterogenerotasunean eraikitzen den identitate kolektiboa baita. Horregatik dira garrantzitsuak mugimenduak barnean hartzen dituenak, zein kanpoan uzten dituenak. Izan ere Ana Bernal Tribinok dioen bezala, feminismoa dena bada, feminismoa ez da ezer ere ez. Horregatik da garrantzitsua gure erreferenteak argi edukitzea eta historiari erreparatzea. Normalizatutako matxismoa ikusiala ez oraindik dira nazkatu gaituen matxismoa eskerrik asko bozkatzea lortu zuten haiek. Olin de Gus, Clara Zetkin, Rosa Luxemburg, Emmeline Pankhurst, Simone de Beauvoir, Silvia Federici. Eta ezin ahaztu Euskal Herrian historia egin duten emakumeak, Eulalia Baitua, Belandine Elbizu, Bizenta Mogel, Dina Bilbao, Dolores Ibarruri, Elbira Zipitria, Ines Agaxen, Kasilda Arnaez. Eta gaur egungo ahotsak izan literaturaren mundukoak, Mariluz Esteban, Lore Agirre, Idurre Eskizabel, edo musikatik datozenak, Maite Larburu, Olat Salvador, Neomak. Horregatik, gure ahotsak proiektua ezagutzeko aukera izango dugu gaur gurean. Ederresaneko perfektu, baina besteik ez gara desiradun sujetu, guk badakigu noren desira den zentroan ipini nahi duguna, guk badakigu gure desira dela zentroan jarri nahi duguna. Besteen begirada, eraiki baldin bagaitu, egin behar duguna, da elkarri begiratu, kolektiboa ez dena aldutzea, ez delako aldutzea, kolektiboa ez dena aldutzea, ez delako. Bagarko eduki begirare jarri beharko du. Bai, doinuetatik aratago tartean Gartxotun zain Beñat Rodriguezekin izan da. Eta Remintxolak proiektu musikala ezagutuko dugu Gypsy Swimaren giroan. Bada hori, badugu zer ikasia eta badakigu nondik hasi, eskubide urraketak erdigunera ekarriz, borrokaz lortutako garaipenak defendatuz, aurre pausuak emanez, zaintza aldarrikatuz, denon bizitzak erdigunera ekarriz.
Martxoak 8 ditu gaur, eta emakumearen nazioarteko eguna da. Ongitorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratien zarete. Zuekin entzule zaretenok Gartxo Tunsain Letona. Arratsaldeon. Zuekin Idoia Davila Uzkudun. Kaixo, arratsaldeon. Eta izketan ari zaizen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 5 eta 45 du. Arratsaldeak 4 eta 15 minutu oraintxe, eta martxoak 8, gu hementxe 3, urrengo 2 orduak, 2 orduetan zuekin bat egiteko prest. Trust the movement, I negate the chaos, uplift the negative. I'll show up at the table again and again and again. I'll close my mouth and learn to listen. Whoa, whoa, oh, oh. Whoa, whoa, oh, oh. Whoa, whoa, oh, oh. Whoa, whoa, oh, oh. Whoa, whoa, oh. These times are poignant, the winds have shifted. It's all we can do to stay uplifted. Pipelines through backyards, wolves howling out front. Yeah, I got my crew, but truth is what I want. Realigned and on point, power to the peaceful, prayers to the waters, women at the center, all vessels open to give and receive. Rising Apalachiaren resiliente kantuarekin abiatu dugu gaurko bigarren kafea, eta noski bigarren kafea abiatzeko maite dutei ere egin behar diegu tartea. Gartxot, zein da zure maite duta? Printzipioz, asteburuan bizitako gauza askoren inguruan eraiki nahi nuen ere maite duta, baino ziur nago gaurko gure ahotsak ekimenari eskeniko dikogun tartean tartea izango dudala, beraz, nire maite duta, gauza triste batetik abiatzen da, baino atzo bideo bat ikusi nuen interneten, hain zuzen ere Doni Manelo Itzunen gertatu zen hilketaren eta beste behin indarkeriaren erakusgarri den beste egoera baten ondorioz ikusitako bideo bat, kasu honetan gizona edo alargun geratu den gizonak bere eraildako emakumearen nola esan, funeralean edo nola dantza egiten zuen ikusi nuen. Ez dakit ondo esplikatu nahi zen, baina funeralak normalan eukitzen dut alako alo triste bat. Momenturen batean, nire atzoko maite dut horixe izan zela. Eta beti dute funeralak alako, ez dakit, aura iluna, tristea, eta hor badago ere kodigo sozial bat, ez dakit, arrespetua edo tradizioaren, hautsi ezin dena. Eta atzo, gizona ikusi nuenean dantzan, eta pentsatu nuen lankidak eta lagunak zirenak ere alako egun triste batean, ez dakit, dantzan ez, eta
hainbeste eraikitzeko dugun mundu honetan aurrera pauso bat iruditu zitzaidan eta benetan emozionatu nintzen. Tamalez, beste behin eta gaurko egunean zer esan handia dure indarkerian oinarritutako egoera muturreko eta triste bada, baino espadio dantzan eta eraikitzeko gogoarekin ez dakit, ekiten bizi eraikitze berri honi, ez dakit nola imarko nuken ez. Orduan, benetan emozionatu ninduen eta hori xen ere maite duta. Idoia da bilozko duntzina zure maite duta. Nere maite duta da, bidaia baten ostean etxera bueltatzea. Baina normalen ez zait asko inporta izan kanpora joatea eta normalen itzultzeko gogo handirik ez, ez daukat, ez dakit, oso apego handia, ez dakit, etxearekiko normalean, baina orain etxe propioa dut eta gogoan nuen bueltatzeko, ez da izan gure bidaiek luzena, ez da gutxiagorik ere, baina inoiz baino gogo handiago nuen bueltatzeko. Zer denez, gela bat izatea norberarena. Eta horretzaizu pasatzen Idoia niri ere askotan kontzertuekin eta, kasu igual noen etxe, ez dakizen badara mazun etxe berri honetan, baina askotan pasatzen dara, buelta horiek izaten dituztela alako punto visual oso importante batzuk, adibidez niretzako Zarautzeko peajea alde hortatik balin bazatuz ez, Zarautzeko peajea niretzako bada tiri, 25 minututan etxian nago bat ez, horri izaten dira ere bueltan alako, ez dakite, restop edo peaje edo mendi punta edo batzuk, erreferentzia puntu batzuk ez, gero eta gertu urruti zaudelaaren erreferentziak ere bai, baino. Bada beste bat ez, Gipuzko arrontzako behintzat eta izaten da Biaizpeko arratiaren parean konturatzen zarenean eguzkia bukatu dela, atzean utzi duzu Nafarroa edo akaso bidetik Araba edo Euskal Onondizatu zen ez, edo Espainia igualdetik edo Madrietik edo igualdio, eta batean ari zara konturatzen Euskal Herrian zaudela, baina Euskal Herriak berezko nortasuna duela baita hortan ere, eta giroa intzaizu de repente zapuztu, eta horrek pixka bajoia ematen du ez. Ez. Eguraldi hori gustatzen zaigun hori ez. Hemen badakizu Team Sun eta Team Rain daukagula. Garbi dago, eta Idoia da Team Rain. Gero, etorriko zen ez tabai da, eskori esaten duzu, etxean, esi privilegioak, ez da gize, giroarekin ere, euraldiarekin ere kontuki behar da. Gaur bintzat izan da, nik uste 50-50 edo erdibana Idoia eta niretzako biontzako eguna proposa. Eguzkiarekin hasi da, temperatura honekin, gero uri pixkat ere etorri zaigu, gaur Idoia eta biok gaude team berdinean, esate. Nire maite duta da gaur Gartxotek kontatu didala bat, karneta duela eta bere azterketan nolako izan zen. Ez dut kontatuko, nola zer gertatu zen, baina oso guapo iruditu zait, olako rekordo, olako oroitzapen xelebra eukitzea zure gidabaimenaren azterketaren lehenengo egunetik. Gero mikrotik kanpo igual Gartxotek kontatuko dizu. Kontatu nahi badezu. Hau da, ez daukate, sinesgarritasuna galdu behar nuen guztia aspaldi galdu nuen inigo, beraz, gustora balima zaude kontatzen kontatu zazue. Beste bat kontatuko dut. Kontatuko du bakarrik Gartxoten azterketak irautzuela segundo bat. Segundo bat. Bai. Zeguapoa Gartxote daukala oroitzapen superpolita, kriston parrak bota zitulako kotxetik aterazan momentuan. Bizitzan izan ditudan, nola izaten da, atake errisa, oitako asko ez ditu izan, baino karneta lehen aldiz suspenditu nuen segundo horretan izan zen, bai. Hain zuzen ere, esan ingoet, Lasarteko Ipikako parkinean dagon doble estopa, ez errespetatzeatik. Parkinean hasi izan esamina, kotxi harrakatu eta estazioneak ikabaiero bat botazun hor esaminadoriak eta hortxe bukatu. Hasi eta bukatu zen lehenengo esaiakera. Zer paradoxa kabaiero ditzea justu Ipikaren ondoan antzaldi zinguratuta. Baina beste bat daukatu, nuntza gentozela kafe hartzetik, Andra batek eskatu dizkigu, bagenitun 2 euroko kanbioak, txampon txikiagotan ota jartzeko. Eta berat 2 euroko txampon bat zuen. Hori da 2 euroko bat zuen, eta nahi zuen aldatu eta guk
eskainen egin izkion genituenak, ze 2 eurotara eskainen iristen da, bat hori izi, zai gartxote zeukan 80 zentimo, da ni 50 olago za. Baina dana gainea olak 5 eta 2 zentimoko kanbiluakin, bai. Utre xamarrekin. Eta hark ez eta, bueno, hori esan, nik uste bi onaldetik, 3 onaldetik ez keinu izan da, don't worry, be happy. Bai. Dena ondo, eta baina nik uste azkenan errespetatu daule igual, gu baino helduagoa zela ez, eta igual guk hartu behar genituela alegia guk irabazi 60 zentimo, berak euro eta piku ez irabazteko. Bai, kuriosein da, izan da, gure bihotz handienarekin urbildu gara, tori gure boltsikoa daun guztia, asko ere etzen baino, tori guztia, eta berak esan dugu, bueno, bai, baino, eta azkenan berak 2 euroko txampona eman digu gure kanbio guztiekin geratu da, eta uste dut, bihotzona izateaz gain, diru asko ez, baino pixkat irabazi deula. Hau da, onura guk. Increíble, ino. Rockefeller. Bai. Rockefeller gara. Hori zein ere maite dutak, baina hemen ari ginen entzuten esan ezin, eta hain zuzen ere, nik kontatu nahi nuen, bizozketa ditugula martxan, ostiralde eta igande ontarako, bata Esti Marquezena, atzuera ipatu genizuena, bere kontzertua ostiralean izango da, arratsaldeko 7:30 Lugaritz kulturetxean, Imanol Arzabal aretoan, munduan izen gehien dituen antzokian, hori egia da, ez da gizu, Imanol Arzabal aretoa ditu, Lugaritz kulturetxea. Antiguo onda ona. Bai, Antiguokoa. Aldapako kulturetxea. Arratsaleko 7:30 ostiralean Esti Marquez antxe izango da. Danae Riaño, Iker Lauroba, Josu Erbiti, eta kolaborazio bereziak ere izango direla jakin dugu, bertan Sara Zurzak abestuko duelako, eta bertan Mikel Marquezek abestuko duelako. Eta igandean entzuten ari garen hau, esan ezin edo Janire Arantzaberen proiektua. Zure eskutxetan aurkitu arte eta badu bere. Gure saretan historiak dituzue erantzuteko, hain zuzen ere, nongoa den Janire Arantzabe. Tarrexa, Ez da errexa. Batzuk inguratuta daukazu, Janire Arantzaberen etxea, baina asmatu, 688-722-844, 688-722-844, gure WhatsApp eta Telegrama, Instagramen historia, gure chatean hementxe streamingez jarraitzen gaituzuenek, erantzuteko aukera nongoa da Janire Arantzabe. Bi sarrera dauzkagu zuentzat, beraz, igandeko dokako kontzertu hortarako, arratsaldeko 7:00 izango da esan ezinen kontzertua, oraindik aireratzen izenarekin, diskoari berari, aireratzen diskoari keinu eginez, eta erakusten jira honi disko herria azken kolpeak edo geratzen zaizkiola horrexegatik, Olaia Inzi arte, Leire Berasaluzuen letu, eta Uriol Flores izango dira bertan. Eta denak ere nahiko bereziak, Janire Arantzaberentzat, Leire letu garai bateko erreferente horietakoa, pixat bidea zabaldu den horietakoa, eta bere diskoan parte hartzen duena, Uriol Flores, Janireren irakasle izandakoa, bateria jole handia, eta Kataluniatik bueltan da dagoeneko, baino azken disko hori aireratzen Katalunian Claudia Arimanirekin batera ekoitzi zuena. Lagun mordoa holtzan, esan ezineko talde ohikoa, eta igandean kontzertua arratsaleko 7:00, ondoren pixkaldiatzeko plana omen dagoela, adirazi dute taldeko iturri ofizialek. Jumarko deu. Aber hori egia dan neurtzea, ez? Hori da. Bai ez datzea, kazetaritzaren lana da, ez esatea euria egiten duela, baizik eta atea zabaldu eta euritan ari duela ikustea, ez da? Exacto, bai, kazetaritzatik ari nintzen, ez beste inorik. Erabat. Esti Marquezena ostiralean aipatu bezala, eta asmatu behar duzuena, berdin, 688-722-844, WhatsApp, Telegram, gure chatean streamingez barkatu jarraitzen gaitu zuenok, eta bestela Instagramen. Ze kantu den hau? Zoriona da funtxea Zubien musuen zubi bilakatuz Egatxo bazen Itxatxirikan gelitu zaizkit lazan denak Banan
pista bat eman nahi nuen, baina oso garbia ere ez, parte hartu nahi duen jendarentzako, baina, bueno, pista zen Wikipedia. Esan nahi nuen, baina hortxe utziko dute pista. Beno, saioa abiatzen hasi beharko dugu, eta hortarako doinuetatik haratago tartea osatu du Gartxotun zain letonak. Gaur, Beñat Rodriguezekin izan zara, soinu teknikan eta musika industriatik gertu da bilen tipoa, eta ez dakit, ze girotatik edo ibiliko garen, Gartxot? Ba, oso ondo esan dezu, soinu teknikaria da, ezagutzen duten bizardun elegantena ere bai, eta lehengo urtea geroztik, nire proiektu pertsonalean laguntzen dauen Beñat Rodriguez, soinu teknikaria, eta egia esan, badakit ere, sinesgarritasun gutxi dudala, zen astero berdina diot, baina oso berezia da ekarri diguna, zea besti aukeratu dituen, oso originalak, eta honen arrazoiak ere bai beraz, Beñat Rodriguez, soinu teknikariaren lau kantu kutxunak ezagutzeko parada datorren ordu erdian. Lauterdiak Beñat Rodriguez entzungo dugu, eta bueltan musikaren girotik jarraituko dugu, gure ahotsak proiektu ezagutu, eta Erremintxolak musika taldearekin ere aritzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Kaixo entzule guztioi eta ongi etorri doinuetatik haratago podcastaren kapitulo berri batera. Badakizue astero, musika zalen lau kantu kutxun ezagutzea dela podcast honen asmoa, eta aste hontan beste behin gonbidatu berezi bat daukadala esango nuke. Izan ere, holtza gainean bizi oso bat daramagunok, badakigu, izan antzerki, izan musika, izan edonolako arte sorkuntza, atzean gure laguntzaile diren tekniko eta profesionalen garrantziaz, asko dakigu, izan ere bizitza erdia beraiekin konpartitzen degulako. Ordun, aste hontako doinuetatik haratago podcastean egin nahi nion alako keinu bat teknikoen gremio itzelorri, beraie gabe ezer gutxi ginatekelako gu ere bai, eta azken urte terdian ere proiektu pertsonalean bide lagun izan den Beñat ekarri nahi nuen, Beñat pertsona haundia da, tekniko haundia izateaz gain, eta esago nuken ere lehen urteko giza deskubrimentu edo deskubrimentu aurkikuntza humano haundiena ere badela urte asko daramatza musikaren munduan, badu ere zaletasun pertsonal bat, eta okerrez banago bateria jolea ere bada. Baina nik tekniko lanak izugarrizko profesionaltasunarekin egiten dituen pertsona bezala ezagutu dut, eta laguntasun handi bat garatu dugu hortik abiatuta ere beraz. Aste honetan, Beñat izango da gure gonbidatua. Gonbita botanionean berehala esan zidan parte hartuko zuela, eta irrikaz nago gure artera ze kantu ekarriko dituen ikusteko. Berandutu baino lehen entzungo dugu, Beñati bere kantu kutxunak zerrendatzeko gonbita botanionean erantzun zidan lehengo mezua. Beraz, hementxe daukagu, Beñaten lehen kantu kutxuna. Ea zain den. Hau Gartxot, mi esker gonbidapenagatik lehen bizi, eta bueno, nire lehen kantu kutxununa izango zen Beatlesen Come Together kanta. Zeatikan kanta honek gogorarazten dit nire aitarekin dudan harreman musikala. Alegia, nik gusto musikal asko ditut, berak ere bai, baina badira hor talde batzuk edo genero batzuk esan genezake, nun bio konpartitzen ditugun, alegia. Eta vinilo honek ilusio asko egiten dit, zeatikan gazte nintzela, izan zen berako oparitu ziten lehenengo viniloetako bat, bere kolekzio pertsonaletikan, eta oso gustora jaso nuen, eta horixe, besterik gabe, horixe da nire lehen kantarik kutxunena. Be
together right now over me. Hortxe entzun dugu Beatles taldearen Come Together abesti ezaguna. Come Together uste dut, bildu gaitezen edo elkar gaitezen edo etor gaitezen batera. Halako zeo zer esan nahi du. 1979an Abbey Road diskoan kaleratutako abestia da. Lehen kantua da gainera, okerez banago, diskoa irekitzen duena oso ezaguna, esango nuke. Batez ere hasierako baju linea pam pam para pam pam badu ez zerbait horrek eta nik uste dut jende guztia eramaten duela automatikoki Beatles taldearen musikara eta batez ere ez dakit beraien abesti berri edo azken garai horietara, ez? Aipatzearren John Lennonen abesti bada, naiz eta hemen informazioa bilatzen nintzela Lennon eta McCartneyk elkarlanean edo beraien izena jarri zioten hau kaleratzean, baino konposatu John Lennonek. Egin omen zuen ze polita ere, Beñaten kasuan abesti batek baitarekin konpartitutako une horietara daramala, ez da? Denok jaso izan dugu azkenean, ez dakit nola esan eragin batez, txikitan, bakoitzak bere etxean entzungo zituen klasiko batzuk, klasikoak ere ezberdinak izango ziren etxearen arabera, baina egia esan Beatlesen Come Together Beñatentzako hain berezia den abesti bat bada, ez, aitarekin konektatzen duena, badu niretzako zer esana, eta biba txikitako oroitzapen musikaloiek. Ez dakit baote den entzulerik Beatles taldea ezagutze ez duena, baina ezagutze ez badezu, jakizazu, historiako talde ezagunena dela, besterik ez. Baina badute diskografia nahiko mardula, eta hemendik ere ez dakit pazientziaz, baina gonbidatuko nuke entzulea igande atxalde batean, ez dakit Spotifyen edo YouTubeen, baina halako kolekzio, edo Beatlesen kolekzio bat jarri, eta behintzat taldeari aukera bat ematera. Esango nuke konposizio aldetik mundua edo musikaren mundua goiti bera jarri zuen talde bat izan zela, eta geroztik beraien eraginare oso nabaria da edozein sorkuntzan, ez da? Aurrera goaz, Beatles taldeak utzi digun oi hartzunarekin, eta ea Beñatek gure aste honetako gonbidatuak bigarren kantu kutxun bezala ze aukeratu eta ekarri nahi izan digun. Bueno, nere hurrengo kantari kutxunena, soinu teknikarian aizenez, zuzenekotan, guk normalen, iristen garenen talde batekin, edo danadalakoarekin emanaldia burutzera, normalean egiten dugun aurrenengo gauza, nik gutxienez, ezagutzen dugun kantu bat ipintzen dugu, nola bate, kantu hori ezagutzen dezunez, ikusteko bertan dagoen soinu ekipo horrek, ze itxura eduki dezaken belarriarekiko alegia. Orduan beti kantu hau ipintzen dut, lehenik eta behin, beste batzuen artean, oso gauza definituak dituelako, eta asko gustatzen zaidalako Faith No More taldea. Beraz, nire bigarrengo kanturik kutxunena da
Faith No Moreen Evidence kanta, eta horixe da nire arrazoia bigarren kanta kutxuna izateko. Nola baitere, kanta hau oso ondo grabatua dagoela iruditzen zait. Baita ere bertan elementu desberdinak daude sartuta, bai pianoak, bai gitarrak, bateriak, dinamika asko lantzen duen kanta bat dare bai, goitik hanbera joaten da. Bueno, besterik gabe, hoixe, bigarrengo kanta hau, kutxunena, Faith No Moreen Evidence kanta. Entzun dugu Beñaten bigarren kantu kutxuna, Faith No More taldearen Evidence abestia. Aipatu behar dut, Faith No More taldea ezagutu, nola ezagutzen dudala, izan ere izen nahiko, ez dakit nola esan, oi hartzun handia izan duen izen bat izan da, betidanik, ez dakite kultozko taldearen edo klasiko bat, baino nire belarritara iritsi da, baino aipatu behar dut entzule bezala, beraien
musika ez dudala agian behar bezain beste entzun eta ez dudala inbeste jakinduria beraien inguruan. Jakin badakit, hasieran beste abeslari batzuk izan eta Mike Patton izeneko abeslaria bat aldean sartu zela, ez dakit ze urtetan, baino badakitetzela hasierako taldekide izan, baina gero beti iruditu zait Faith No More entzutean Mike Patton abeslariaren ez dakit aura edo bai, berezitasun hori izan dela lehenik eta behin ere burura etorri den zerbait. Aipatu bada Faith No More nere uste apalean edo dakidanagatik, bai metal alternatiboa, rock alternatiboa, experimentala ere esango nuke, funkikutuak, rapa, ez dakit nik uste dut, badela talde bat, akaso normalean estilo hauek duten ertsitasunetik atera eta esperimentaziora emana, ez? Eta argatik ere izan dute beste talde askok, izan ez duten sona, izan ez duten errespetua ere komunidadearen gandik, eta irutzen zait Faith No More badela taldea handi bat. Aprobetxatuko dut, bainaten bigarren kantu kutxun hau, asteburuan etxeko lanak egiteko eta Faith No Moreri aukera bat emateko, eta zuek ere espero berdin egingo duzuela. Aurrera goaz, eta bainaten hirugarren kantu kutxuna entzungo dugu orain. Berak egindako gomendioa, ea zer dakar. Nire hurrengo kantari kutxunena, esan ezake, teknikaria eta aparte, nola musikaria naizenez, bateria jotzen dut, da musika bizitzeko beste ikuspuntu bat alegia, teknikaria edo musikaria izatea. Lehen aipatu dudan ez, kanta hori asko gustatzen zitzaitela, esan genezake nola dagoen grabatuta eta ejekuzioa eta gauza desberdinak eginda. Hurrengo kantare bai noski, oso ondo grabatua dela iruditze zait, oso potentea eta oso soinu landua duena. Eta horixe, hurrengo kanta gustatzen zait, bertan dagoen bateri joleak, berak duen jotzeko modua, beste taldekideek noski ere dute jotzeko modu harrigarri bat, esan genezake. Eta, egiten duten musika negi iruditzen zait, dela kontzeptua, dola pixkat desberdina, esan genezake sortu duten jende honek, alde batetik instrumentala delako beraien musika, beti lagun artean esaten dugu, hor pixka bat hitz egiten duna, gitarra dela esan genezakela, edo horixe. Eta, nire hurrengo kantari kutxunena da Animals as a Leaders taldearen Red Miso kanta. Hau beraien azkenengo lanean kaleratua izan da. Eta horixe, atentzioa jarri, zergatikan oso gauza interesgarria iruditzen zait entzuteko eta baloratzeko. Besterik gabe, horixe, Animals as a Leadersen Red Miso.
Hortzentzun dugu Animals as Leadersen Rent Me So abestia, bainaten hirugarren kantu kutxura, nabari da, ez dakit, egurra gustatzen zaiola ez, hemen musika nahiko, guztiz ez palimada, instrumentala zela, oso teknikoa, bai bateria, bai gitarra filetan, eta atzen baten diot bainati ze erakarpen puntu aurki liez eskioken musika mota honi. Podcast honetan enago ere aipatu izan dugu musika instrumentalaren garrantzia eta zenbait alde. Beraz, baituzue etxeko laraik oraindik eta gutxi ezpazen, hemen baduzue beste talde bat, Animals as Leaders, bainaten gomendioa jarraitu nahi baduzue. Aurrera goaz, ea bainatek zer ekarri nahi izan digun gaurko programa agurtzeko. Bueno, eta bukatzeko, nire azken kanta kutxunena, gaina esan genezake hauedanetatikan, nire kutxunetako zerrenda hauetan sartu zen azkena dela. Eta, bueno, kantuan hoek gogorarazten dit, iraien egin nuen Tenerifera bidai bat, eta, bueno, justu deskubritu nuen kanta hau bertara joan baino lehen, eta bidaian desententzu nuen. Eta, bueno, niretzako bidai berezi bat izan zen, zeatikan berez aurreko urtean burutu behar izan nuen, baino justu trafiko istripu bat izan nuen, eta urte bete berandu joatea lortu nuela esan genezake. Eta, bueno, azkenean bidai hori izan zen, nolabait ere gaizki negoenean buruan neuken gauza bat. Ezta, bidai hori burutzeko gogoa, eta manekin momentun baten burutuko nuela, eta, bueno, azkenean urte bete berandu izan zen. Eta horixe, Parcelsen Overnight kanta entzuten detenean, bidai honetaz gogoratzen naiz, eta oso momentu kutxuna gogorarazten dizkit nire bikotearekinan, eta horixe, besteik gabe, esperoet gustatzea, Parcelsen Overnight kanta, nire azken kanta kutxuna da eta. Besterik gabe, eskerrik asko. Berezia bainaten azken aukeraketa izan ere podcast honi hasierako doinuan jartzen dion Parces taldearen beste abesti bada, baino bi bazu bainat aukeraketa ederra gaurko programari agur esateko, eta zuei entzuleok, hurrengo astera arte, eta gozatu bainaten azken kantu kutxuna, Parcels taldearen Overnight abestia. Aio! I was wishing it's overnight. The minute I was thinking to hold you back. The moment I was wishing it's overnight. The minute I was thinking to hold you back. The moment I was wishing it's overnight. The minute I was thinking to hold you back. The moment I was wishing it's overnight. Slow down. Never, I know now, I know better. I need it more than ever. Go back under, hold back. I fall on the track. It's all I've said and done overnight. The minute I was thinking to hold you back. The moment I was wishing
It's overnight. The minute I was thinking to hold you back. The moment I was wishing. It's overnight. The minute I was thinking to hold you back. The moment I was wishing. It's overnight. The minute I was thinking to hold you back. The moment I was wishing. It's overnight. It's overnight. The minute I was thinking to hold you back. The moment I was wishing. The minute I was thinking to hold you back. The moment I was wishing. It's overnight. Arratsaleko 5 oraintxe eta bagoaz azken ordukoaren bilan naiz irratiaren estudio zentraletara bertan da Egoi Belategi lankide. Egoi, arratsaldeon. Baita ere, martxoaren zortziak ematen duenari iraka, jarraitzen dugu gaur arratsaldean, azken ordukoa dugu, labek bat egin duela Euskal Herriko mugimendu feministak greba orokor feminista egiteko egin duen planteamenduarekin eta atxikitzeko proposamen hori eramango du hain zuzen ere, martxoaren 23ko Batzar Nazionalera. Gogora ekarriko dugu, greba feminista orokorra jarri duela urrengo mugarritzat Euskal Herriko mugimendu feministak martxoaren 8 honetan. Denon bizitzak erdigunean izeneko prozesua da abian jarri dutena herri mugimenduekin eta eragile sozio-sindikalekin aliantzak eta proposamenak bateratzeko. Egun berezi honetan, beste datua salaketa nazioartetik, Nazio Batuen erakundeak martxoaren 8 honetan salatu duelako emakumeak direla oraindik ere gatazka belikoen lehen biktimak eta ez daudela beharradina ordezkatuta bake prozesuetan. Emakumearen nazioarteko egunean eskari zehatza ere egin du Nazio Batuen erakundeak. Emakumei ezarritako murrizketak amaitzeko eskatu die Afganistango Talibanen gobernuari. Eta gerra kontuak aipatzen ari garela, esan behar Wagner Errusiako mertzenario talde paramilitarrak Bakhmut hiriko ekialdea osoki kontrolatzen duela aldarrikatu duela. Hiri honen galerak Errusiari Ukraina ekialdeko atea irekiko liokela ohartarazi du Kievek eta NATOk berak berriki Bakhmut datozen egunetan Errusiarren esku gelditzeko aukera ere iragarri du. Что, по его мнению, Бахмут – это последний рубеж ЧВК «Вагнер». Especially for New York Times Magazine from Bakhmut, exclusively from Evgeny Prigozhin. Bigarren mundu gerrako fasismoaren aurkako monumentutik zuzendu zaio New York Times edabideari Yevgeny Prigozhin oligarka errusiarran baita Wagnerreko burua bere gizonek Bakhmut ekialdeko zati oso hartu dutela esateko Bakhmutka ibaiaren ekialdean dagoen lurralde guztien zuzen ere. Gogora ekarri behar dugu milaka presok bat egin dutela Wagnerren tropekin euren askatasunaren truk. Arratsaldeko 5:02 minutu errepidetan arazorik ez dugula dio trafiko zuzendaritzak, beraz hause dena momentuz bigarren kafeari itzultzen dugu konexioa eta gu bueltan izango gara arratsaldeko 6etan informazioaren ariaren 3. edizioan, gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia.
Hei, popon, hementxe Josh eta Jon. Garbitu belarria eta gozatu pila-pila. Irratitik mundura, Xatoken Moura. 15 igande iluntzeko 9:00 Xatoken Moura, naiz irratian. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta, naiz irratian, igandero 3:00. Literaturaz bai, baina ez da inbeste. Arratsaleko 5:04 eta esandakoa guk segituan egingo dugu aurrera, Idoia da Birozkudunera agurtu behar dugu, baina laizter Donostira begira jarriko gara, gure hotxak egitasmora, beraz, agur ongitorri dena batera, Idoia. Aio, astelen arte. Astelen arte, eta Gartxote, zaude hor, bai, segituan goaz, hain zuzen ere, gure hotxak egitasmoa ezagutzera. Musika da protagonista, baina entzuten dugunaren atzean zer dagoen ere jakin nahi izaten dugu musikaria saioan. Astelenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Bakoitzean dazkat nire bihotza eta etxea, ikiliaroak ea ez lekua erbestea, kapokoak aztu ditzala. Uste dut orainik ajea etzaiola pasagartxote unsaini ajea, zentu guztitan, emozionala bai, akaso bestelakoa ere bai, baina tiramen sigertu guztiak ez ditu kontatuko. Ez, bazparez. Baina asteburuak askorako eman dio Gartxoti eta asteburuak asko eman du, bueno, badakit bananasekin ere jotzen ibilizarela, baina zure saretan ikusi dut oso bideo berezia, Olatz Salvadorrekin, Olatzekin abestu zenuen kantu horrena, bueno, Olatzen kontzertuaren bideosk ikusi ditut, ezin izan non bertan izan, kanpoan ibili naizelako, baina pen ondiarekin, gure hotxak 2023, bueno, gertatu delako, ez, martxoaren 3-tik 7 Gartxot, eta gertutik jarraitu dituzu kontzerturen batzuk, eta batean, bueno, protagonismo momentu lehun goxo eta ederra izan zenuen. Bai, gure hotxak zikloaren 5. ekimena asteburu honetan izan da, atzo izan zen azken kontzertua, oker ez banago, izan ere 5 egunetan edo 4 egunetan zehar banatu dira. Bizarrera zozkatu genituen neomak ikusteko eta badakigu asko gozatu zuela irabazleak. Naiz eta, bueno, irabazleak ezin izan zuen joan, hori ere kontatu behar dugu, Itz Julenek irabazi zuen, baina idatzi zigun, ez behar bat medio ezin gozuela bertan egon, eta Manes Torrealdaik, zozketan parte hartu zuen beste batek, bigarren zozketa batean eraman zituen, berak asko gozatu zuen. Beraz, ordezkatuko zuela oparian. Hori da, eta esan diate gaur bolazo izan zen. Bai, eta atzo ni ez nintzen egon, baina Olatzenean bai, bazuen Olatzen kontzertuak bere biraren azken geltoki gisa alako alo berezi batez, eta beste behin izugarrizko gizatasunez betetako emanaldia eta gaualdia izan zen, eta badu eren ere ustez, eta berarentzako ziurrenik ere izango du, gure hotxak zikloaren baitan izatek ere, badu zeresan berezi batez. Izan ere, igual jendeak ez du jakingo, baino ziklonek ostiralean hasi eta atzo arte Natalia Lakuntza, Olatz Salvador, La Bien Querida, Maite Larburu eta Neomaken kontzertuak izan ditu bere baitan. Tamalez gaurko egun seinalatuan ere ez litzake horren seinalatua izan beharko, baino bada, eta jarraitu behar da lanean emakumeak izan dezan, zor diogun, ez dakit, holtzan bere zatia, bere errespetua, eta bere babesa, eta zer esango dizute, badakizu asko emozionatzen naizela horrelako egunetan, eta nik larun batean sentimentu asko bizi izan dituen, bai denak izatasunez olatu berean ari galenaren eta familia bera osatzen dugunaren sentsazioa, baina bai ere izugarrizko arrotasuna olatzen inguruan, pertsonalki asko ezagutzen detelako bere bidea,
eta bide horren geltoki oso ederra izan zelako larunbateko. Geltoki ederra ura, eta uste dut gure hotxak osatu duten 5 kontzertuetan ere, edertasun hori, emozio hori, aldarrikapenerako espazio hori guztia izan dela, eta nahi izan dugu, bigarren kafean, gure ahotsak egitasmonen antolakuntzan aritu den Donostia Kulturako musika teknikari den Ester Fernandino ere gonbidatu. Ester, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, arratsaldeon, mila esker. Bueno, gero jango gara entzuten Maite Larburuk bidali dizkigun testigantza batzuk, edo bere kontzertuaren inguruko momentu batzuk, Alaitz Eskudero, Neomak taldeko kideak ere atzokoaren inguruan kontatu dizkigu gauza ederraskoak, baina Ester, nahi genuen jakin, ez, lehenik eta behin, zenolako valorazioa egin daiteken, egun berezia da gaurkoa bestalde, martxoaren 8, gure ahotsak bezalako egitasmo berezi baten inguruan aritzeko, eta ez dakit, ze aje utzi dizuen zuei azken 5 egun hauetan gertatutakoak. Bagia esan da, gure valorazioa oso positiboa izan da. 5 egun hauetan ikusitugu 5 artista potolo artista, energiz betetako artistak, eta bueno, dakizuen bezala, lehengo edizioan, erabaki genuen formatua aldatzea, eta uste asmatu indegula formatu aldaketa honekin. Zeren lehenozan, egun batean 4 artista, eta oen pasadia 5 egunetara, eta egun bakoitza, artista bakoitza, akab bere momentu berezia, bere proposamena, bere musika erakusteko ikuslei, eta nik uste asko gozatu dutela, bai beraiek eta bai guk ere jendia ikusten. Gero bestalde bai egitara, beraiek akate garrantzi arrakasta honen nik uste arrazoi handiena beraien maila handia izan da, oso desberdina dira beraien artean, bai Natalia Lakuntza, Olat Salvador, La Bien Querida eta Maite Larburu eta Neomak, bakoitza bere proposamen berezia, baina nik uste horrek bai oso erakargarria egin duela aurtengo gure ahotsaken 5. edizioa. Oso potentea izan da iruditzen zait bai. Biba zu eta zuek, Ester. Ni bertan egon nintzen eta pixkat, spoiler asko ere ez, eta aipatu ditut batzuk, eta nire kasuan oso pertsonalki ez dakit ukitzen dauen artista bat, eta proposamen bat ere bada hau, zergatik ez. Zuen asmoa berezia dela ikusten da, baina hor, publikoan eta musikan beti dago bestalde bat, eta nola baloratuko zenuke, ez dakit sozialki edo jendeak nola erantzun duen horren aurrean? Ze erantzun izan du publikoaren aldetik? Kristona, ikuslea publikoan ikuste gozatu indula pila bat, oso publiko desberdina zan, eta, 5 egun hauetan, 4 egunetan zehar eukideu beteta. Tope, atzo izan zen, nik uste oain dela asko ez detan ematen efektoa, izan zen bete-beteta. 888 sarrera daude, beraiek intzituzten 860, pasada bat. Eta horrela Olat Salvadorre bai, La Bien Querida, bai hor Natalia geltuzala erdibidean, eta Maite Larburu bai klubean, oso harrera ona izan zuen, eta ikusleak asko gozatu zuten bakoitza bere desberdintasunarekin. Laizzer Ester hasiko gara, kontatu dizkiguten gauzatxoak entzuten, Neomak taldekoak adibidez gaur airakako intzarekin ari nintzela ez, nola bizi izan duten, bai, prozesu guztia ez, horrelako egitasmo batean egotetik, jakitera, adibidez, astelengo izen edo 700 eta ez da izemak sarrera salduta zeudela, eta betearen giroan egongo zirela, eta baino, nola zelako emozioekin ibili diran, eta gero atzoko kontzertuaren inguruan. Laizzer entzungo ditugu, baina, galetu nahi nizun, badago gaurko egunarekin eta martxoaren 8arekin kontzeptu bat, feminismoa gure ekarri duena, eta da izpatasunarena, beste askoren artean, eta esango nuke kontzertu hauetan ere hori bizi izan dela, ez da, elkar kolaborazio, elkar besarkada, elkar laguntza, asko izan direla atzoko Neomaken kontzerturaino bertaraino. Bai, egia esan da, ikusleak gehien bat emakumeak dira, ez da gitorrek, baino bai, ikusten dugu alde hortatik, jendiak asko babesten ditula, o asko emozionatzen dela proposamen honekin, eta esaten bezala, harrera oso ona izan da, bai nesken aldetik, eta bai mutilen aldetik, ikuste hortan hori bai egia izan dela. Aipatzekoa da ere, Nikol pixkat barruko historiak kontatuko ditut, Inigo, eta egia da ere, nik aukera izan nuen gainera olatzen kontzertuan
hor kolaboratzaile sorta handia izan zen, Idoia Surmendi, Eñadute Lorrieta, Garazi Isnaola, Izaro, ezagutzen dituen asko, baina oso kuriosoa izan zen, Paula Grande uste zela, okarrez banago. Igual abizena edo faiatuko, baina bi artista berri ere ezagutu nituen, gaualdi horretan, eta aipatu dugun aizpatasun eta aipatzen ari zinen sentsazioiek ere Inigo bertan aipatu behar dizut, benetan bizi zirela eta nik ustez gauak bazuela azken geltoki kutsu horretik, olatzen aldetik, baina bazuen ere bakarrik ezin dala eta inguratuta iraun eta gauzei ekin bar diegularen alako aldarri txiki bat, eta nola zaindu zuen olatzek eta bere lantalde guztiak gaualdi berezi hori, nola kolaborazioak banamanan sartu ziren, horre momentu batean emakume guztiak oltzaratu ziren, eta oso berezia izan zen momentu bat, orduan, ez dakit, berriz diot, ez naiz objektiboa, oso subjektiboa naiz, egoera honetan, baina egia da, ez dakit musikala, baina zerbait gehiago izan zela larun batean bizi genuena, eta bizigaren mundu askotan eskas honetan ere aurrera begira alako esperantza ematen duen gaualdi oso gizatiar bat, ala bizi izan nuenik, eta benetan berezia zen ikusten entzulek nabarituko zutela, baina batzuk goian edo holtzan egon ginelako horrere nabari zela azpimarratu nahi nuen, eta asko gainera. Aizue, esan ez da, bai? Ez barkatu nik bat nator zurekin, zenik atzo bizi izan nuena Neomakekin, guztietan egon nintzen, eta Olatzalba horren kontzertua bai unkigarria izan zen, oso emozionantea denak hor ikustea, eta nola bata bestia jokatzen zuten bere, oso emozionantea, eta atzokua bai, azitzian nian Neomakekoak ateratzen, jendia zeon ja tope. Nola bukatu zuen, denak zutik, dantzan, eta hori merezi dupena, egia esan da. Aizue, Laitz Eskudero, Neomak taldeko kideari galdetu diogu. Ea, zenolako garrantzia duen, beraien zat, eta berai bezalako talde baten zat, gure hautsak egitasmoa bezalakoak gertatzea eta aurrera ateratzek. Kaixo, Laitz Eskudero naiz, Neomak taldetik. Guk 7 emakumek, 7 taldekidek osatzen dugu Neomak taldea, eta denon izenean esan horrelako ekimenak, gure hautsak bezalako ekimenak oraindik beharrezkotzat ikuste ditugula, nahi edo ez, guk gure kantuetan eskertzen ditugun aurreko plazandrek eta aurreko gure amek eta amamek, birramamek bideak irikizizkiguten arren oraindik asko dagolako egiteko, eta esparru ezberdinetan, eta kasu honetan holtzetan eta musikari gisa nahi edo ez, oraindik gizonezko eta emakumezkoen arteko desberdintasuna oso nabarmena dalako, beraz esan olako ekimenak beti diala ongi etorriak, eta plazer bat izan dela gure aldetik gure taldeari ere ahotsa emateko aukera eskaintzea. Baina esango nuke, plazerra eurentzat gure hautsaken izatea, baina publikoak ere gozatu zuela, eta elkar harreman horretan nola bizi izan zuten kontzertuare oso berezi izan zela, Laitze kontatu digu. Eta, guk gure aldetik esan maila kolektibo zein pertsonalean oso berezi bizi izan genula kontzertu hau, irailean kaleratu genuen gure lehenengo disko homonimoa, eta lehenengo aldia zen Zazpirok gure proiektuarekin Victoria Eugenia zapaltzen genula, olako antzoki berezi bat zapaltzen genula, eta egia esan ilusioz beterikan hartu genuen eskaintza, eta saiatu ginean ikutu berezi ematen, lehenengo aldiz baita ere gure proiektuan zer kolaboratzaileak izan genitulako holtza konpartitzen, referentetzat ditugun emakume zoragarri batzuk, Olatz Salvador tartean,
J. Martinako hirukotea eta Garatzi Etxaburu dantzaria, beraz lekua bakarria berezia baldin bazan artista erraldoi hauekin konpartitzea oraindik eta bereziago, justu audioa bidaltzen nahian momentu hauetan oraindikan resaka emozionalarekin esan dezakegu, ordu batzu bakarrik pasatu dira atzoko kontzertu hortatik eta oraindikan agian asimilatu gabe, emozioz bizi izan genuen, zoragarria izan zen antzokia hainbeteta ikustea, eta oraindik eta zoragarriago kontzertua guztiak zutik eta elkarrekin dantzatzen bukatzia, gainera 21. mendekua deitzen den kantoakin bukatzen dugu publikora jaisten, eta baita Neomak taldearentzat ereserki bat, emakumean ahulduntzea oinarritzat duen ereserki bat, bertan errepikatzen dugun bezala iraultza hasi degulako gure holtzetatik eta gure gorputzetatik, eta nik uste dut akelarre horren parte atzo Bittorio Eugenia osoa bihurtu zala, beraz esan zoragarri bizi izan genula, astezina izango dela kontzertu berezi hau, eta eskerrak besterik ez gure ahotsak gurekin kontatzearren. Bizitzaz blai dituzu begiak, soinean Hori da, alaitzek aipatzen zuen inigo resaka emozionala, nik ere izan nuen igandean. Bada gaur resaka emozionala izateaz gain, estarriko resaka ere baduenik, izan ere olatzi gaur goizean laguna berez badako aipu bat jasotzeko eskaera egin diot, eta esan dit, gartxot, hau txigaben hau. Beraz, atzo ziurrenik emoziotik eta asko kantatuko zuen olatzek, eta kuriosidade bezala hemendik ere besarka handi bat. Entzuten ari nintzela hor, Inigo eta, esterriere galdetu nahi nion, baina azkenean, esango nuke gertutasuna, gizatasuna, zubigintza hori ez, edozein txokotan egiteko gai izan beharko ginela, eta batzuk saiatzen gara, baina egia da ere, Victoria Eugenia bezalako antzoki batek baduela, ez dakiz esan, baina aipatzen zuen alaitzek ere hemen, ez? Badu berezitasun bat, badu alako, ez dakit handitasuna den hitza, ez da lekua, baina ematen du horrelako, ematen dio, ez dakit zer ematen dio. Majestuosidade puntu bat, eta ere berean goixotasun puntu bat, oreka hori. Ester, galdera hortik gartxotek, eta nik horren parean galdetu nahi nizun, ea sentitu duzun guk bezalaxe, Alaitz Eskudero eta Neomaktarrak oraindik aje emozional hori aipatute oso onkituta daudela atzoko kontzertuarekin, oso zintzo eta geirikoa zen emozio hori, ez? Bai, guztiz. Eske oso emozionantea izan zen, atzokoa, esan da. Atera zirenetik bukaer arte, eta normala oaindikan horrela egotea, bai, egia, horrela izan zen. Bai, merez izan zen, bai. Eta apostuaren artean ere aipatu duzu, ez? Oso estilo ezberdinak, esan genezake publiko mota ezberdinak ere bai, aipatu duzu lehen ere Maite Larburu klubean aritu zela, akaso publiko ez da konkretuagoa, estilo aldetik berezia delako oso Maite Larburuk egiten duena, ikaragarrezko kritikak jaso ditu edabideetan egun hauetan, irakurri ditut, eta izarretan jarri dute Larburu, eta tira, Maiteri ere galdetu diogu, ean nolakoa izan zen bere kontzertoa, baina aurretik egitasmoaren inguruan ere sentitzen zuen. Gure ahotsak ekimena haundituz joan da. Egun bateko ekimen batetatik 5 egunetarainokora iritsi da, eta hori da garrantzitsuena. Ez dela geratu, jarrai dezala biran handitzen, eta horri esker, gure ahotsak ekimenari esker, gure ahotsak, gureak pertsonalak zabalduz joango dira handituz. Eta hori da niretzat azpimarragarriena eta eskergarriena. Hori ere bada azpimarragarria, Ester, haunditu, hazi, ezi eta indartu dela, ez, egitasmoa.
Bai, lehengortian, esan duten bezala, osnarketa egin genuen, da pentsatzen nuen buelta bat eman behar geniola, eta azkenean erabaki genuen 5 egun hauetan bakoitzari bere protagonismoa eman behar geniola, eta oso ondo funtzionatu dula iruditu zaigu, orduan hortan jarriko gea, horrengo urteari begira, pentsipioz ez dugu ez erraldatuko, eta igual, ez dakit, igual haunditu iten da, ez dakit egunetan, baino bai proposamenetan edo kontzertu zenbaki gehiago izango ditugu. Baina, bueno, hortan ari gehiago, hain pentsatzen urrengo urteari begira. Hain ezin ez errezan. Ezin alda esan, nik hori galdetu nahi nizun pixkate Ester izenik gabe nola ez, baina hemen arakatzen ari... Nuke bai ajea dakago, aje emozionala dakago. Bai, nikan ez gea jetxi, baina, bueno... Emozionala eta fisikoa ere ez, lan askoko egunak izan dira hauek, Ester. Bai, baina benetan merezi izan duela eta bueno, beti bestela apostu bat izan da, baina berai edakate meritua. Egia esan dago, bueno, programatzen dezu, baina azkenean beraien proposamenak izan dira, arrakasta izan dutena, bestela, akabo. Bai, eta hemen ari nintzen, aurreko urteko ekimeneko zerrendei eta begira, eta ez dut hemen zerrenda oso botako, baina, pasa dira Maren, Ainhoa Larrañaga, Sara Zozaia, Miren Berde Prato, Neritz Furiak, eta beste, eta pixkat hori zen ere zalantza, eta hori galdetu nahi nizun Esterrea zuek, haizu, eskautin edo, nola esaten da, alako urrengo ekimenean zeinek parte hartu, eta erabakitzen ari zareten une horretan, kostiente izango zeate, jende asko estelako, gu hemen egunero gabiltza musika artean, baino emakume sortzaileak ere, akaso beti egon dira hor, baino azken urtetan nabari da alako ez dakit begiak biratu dituen munduak eta azkenean ohartu den, ez dakit mundua pixkanaka ohartu ala ere emakume sortzaile gehiago sortu ez, baino akaso plaza hartu duten, zuk nola ikusi dezu pixka bat evoluzio hori maila ez dakit sozialean edo esango nuke? Nik uste, ez dakit nahi, harritu, ez dakit, gila esan da, azken urte hauetan, ikusi dut musikari emakume oso indartsua datozela, eta proposamen oso desberdinekin, igual, zuk esaten desun bezala, igual eman intzailea, hotxa, o ez dakit, o holtzan parte hartzeko aukera, baina ikusten detena da, ikaragarri, energiz betetako artistak, bai, lehene bai, baina gaur egun, bai, batzutan ez dezu, beste, ateratzen zaizkizu, bai, proposamen asko, baina, bueno, ingarrezu filtro txiki bat, baina, bai, maila handia ikusten dut, egia esan da. Eta azken urte hauetan, bai, batzutan zaila egin izan zaigu aukeratzea, baina, baina jarraituko dugu hortan, eta beraiek bai, mesedez. Bai, gainera lehen ino, aipatzen zuen, baina nik uste dut, eta hau ere hemen irratxa jontan lehenago aipatu izan dugu baino. Gaur egun ere, zea jola du, ez? Lehenago igual itxiagoa genuen burua, baino. Gaur egun estiloa bera dena nazten den garai hauetan, iruditzen zaineri estiloa bera kasu honetan izango litzakela, ez dakite, bihotza edo nundik egiten duen bakoitzak ez alduntze hori, eta aipatu ditugun adibide guztiak, eta beste askok ere nik uste dut elementu komun bezala hori dutela, ez? Nahi dutela, nahi duten moduan eta nahi dutenekin egite hori, eta zorionez, zuena bezalako ekimen batek ere ematen die plaza hori, ez dakit, hori da nere hausalketa txikia niu. Horrekite interesgarria da, aipatu du Esterrek jarrai dezatela, ez da, eta uste dut jarraituko dutela sortzen ze, energia dosi handiarekin, atera dira gure hotxak kontzertu ondatik, gaur Maite Larburu Xixonen izango da jotzen, baina atzo bertan, atzo ez eren egun eskenitako kontzertuaren hau zaporea oraindik oso presente, hause kontatu digu. Guretzat oso pozgarria izan da aurtengo edizioan parte hartu izana, eta oso ederra ikustea musika talde oso desberdinak jarri direla ikuslegoaren aurrean, ezta? Eta hori oso eredugarri iruditzen zait, uste dut, horrelako ekimenek badutela bete behar hori, jendeak ikus dezan Euskal Herrian dagoen musika mota desberdin ugarien ekiteko modua, ez da?
oso pozik gaude bertan egon izanaz, ikuslegoa zoragarri, maitagarri portatu zan, aretoa bete zan, eta benetan jaso genuen, eman genuen haren bikoitza. Hori, ikuslego hori mimatzen jarraitu behar dugu, eta jarrai ditzatela gure ahotsek kolore, anistasun eta formatu desberdin asko izaten eta leku bat izaten munduan, ez da? Hola, aldatu dan dena Alaberi, eta uste dut Maite Larbururen azken hausnarketa hau Ester egin genezakela gure eta iaia elkarrezketa eta hausnarketa hau isteko moduko, ez da? Bai, por supuesto, bai. Jarraitu dezatela eta jarraitu dezagun dena hor bide hortan. Bai. Ester Fernandino, Donostia Kulturako musika teknikaria, azken egunetan gure ahotsak ekimen honen gauzatzean lanean eta hilabeteetan honen prestakuntzan noski ibilita gero, zorionak dagokizuenagatik zuri eta lantale guztiari eta eskerrik asko guretzat tartea hartu eta gure ahotsak diren hoiek ere ahots bitartez gurera ekartzeagatik. Eskerrik asko zuei. Izan ondo. Eta hurren urten arte, mila esker, aio. Jo. Zeatik joan nintzen, izarri eskorra iriki lehioa, krakisileta garratz bat, hotz gailuan sartu lambroa. Biliran ja erdi eta irubioz. Bagoaz bere poliki aurrera, ederra da Amur izeneko Maite Larbururen kantu hau, eta honekin egingo ditugu hurrengo minutuak. Laister, musikaren giroan jarraitu aurretik gartxot, eta ikusen zaitut dagoeneko, aginak eta betortzak fin, datorren aragipuska ere sano interesgarria delako, eta hortzi biliko gara, gipsiaren, suimaren, giroetan, eta gainera instrumentu eta guzti etorriko zaizkigu erromintxelakeko kideak, lehen hurbiltzelan bat egitera, bi amu bota dizkigu eurei, eta laburrean gaur eta bestia luzeagoan etorkizunean, eta hartare uste dut guk ere denbora izango dugula gartxot, gipsiaren, suimaren eta giroan ondo murgildu eta etorkizuneko entrevista luzeago bat ere behar bezala prestatzeko. Aste azkenero ze berria Inigo, nola da nau, Eze jende jantzia gehan nahi gabe, Bai, honea tortzen dianak. Hainbeste erakusten gaituzte, bai. Gozatu Amur isilduko be. Bai, hobeto. Ea esartuko norbaitek eskutik arnazala, itxasuan botila bat botatzen da bezala. Norbaitek eskutik arnazala, itxasuan botila bat botatzen da bezala. Norbaitek Emaiozu bigarren aukera bat egunari.
Naiz irratian, bigarren kafea. Azken txampan murgiluta gara eta, lehenago ere aurreratu dizuegu, zein zen hemen plana, Hartxot, musika zuzenean izango genuela, eta Erremintxolak taldeko bi lagun, laiztera aurkezueko dizkizuegu, dagoeneko prest dauzkagu, beraz, ondo deritzuzu, Gartxot, entzun egingo ditugu, ez? Bai, kuriosidad ez betetan hori nigu zen, ez dakize katxarro ekarri dituzten hauek, eta ziurrenik zeo ze berria eta berezia eta kalitatezkoa entzungo dugu, aseke, a ber. Itxura ederra hartu diogu soinu proba bitartean, beraz, bikote nahi duzuenen. Zergatik ikasi anztekoz gero, zergatik ikasiak oro, zergatik ikusi hainbeste lurralde, hainbat jende. Zergatik zertarako norkerraneni, hemen orani, norkerraneni. Ezin eutzi, zergatik laztandu, ezin eutzi, zergatik iguindu, bihar edo etzi, non naiz neu izango, Zergatik zertarako norkerraneni, hemen orani, norkerraneni. Latza, Gartxot? Zer dan talentua, nigo? Zer dan talentua, segituan datoz, Erremintxolak taldeko Jon eta Jokin gure entrevista gune ontara, eta jakingo dugu gehiago euren proiektu honen inguruan, baina egia esan, deskubritu ditugun pare interes bizia piztu digute. Zuzenan entzun ditugu, baina tira, euren musika ere bestela entzuteko aukera badaukagu. Baina ez da hau, hemen zaiz zer daukadan jarrita, orain bai. When you're smiling, the whole world smiles with you. When you're laughing, your sun comes shining through. But when you're crying, you bring on the rain. Stop your sighing. Be happy again. Keep on smiling.
bueno, esan dugu, Romin Txelak taldeko Jon Gartzia, gitarran, eta Jokin Vitoria ditugu gaur gurean, Inigo, bateria, perkusioa, eta oraintxe galdetuko jodan katxarro hori erabiltzen Jokin, esan Aitor Moreno, Inigo Zubizarreta, eta Mikel Maniega taldekideak ez daudela hemen, baino bost horiek osatzen dute Romin Txelak, eta nire investigazioan, 2021 batean Arrasaten sorturiko jazz eta swing taldea dela esango dut, hau ere galdetuko dut, gypsy jazz estiloan murgilduta ere ibili hoi dira, eta beraien izenaren atzean ere badago kuriosidade, kuriosidade bat esan nuke, baina lehenik eta bain aurkeztu egingo ditugu eta gonbita eman, eskarrik asko, bai Jon eta bai Jokin gaur gurera, bigarren kafea hartzera etortzeko gonbita onartzatik, zer modu, ze aldarteekin zaudete, zer muz gabiltza? Ondo, primeran. Eskerrik asko gure gonbidatzearren. Bai, ez zuei tokatu zaizue askotan pasatzen da hemen bigarren kafean taldekide guztien ordezkari gisa, ze eskusa asmaudu bestiak, akaso lana hola izango zen, ez da? Lana, aixori... Lana, umia, bakitzu betikoa. Bai, betikoa lenguan ere hemen izan genuen rotaldekoa ordezkari gisa. Ez dakit nik ibilbideari buruz galdetu nahi nizuen hasiera batean, gero gaur gainera Inigo nola esan diazu. Gaur egin behar dugu Romin Txelak taldearen alako sasi, nola esaten da, introdukzio moduko bat, ez? Badago asmoa hemendik aste batzuetara formato osoan eta sakontzeko, baina gaur pixkat ezagutu nahi ditugu, eta argatik hasiko nintzateke pixkat zuen ibilbideari buruz galdetzen hemen, beste asko bezala, pandemia eskasa izan zen, baina ekarri zituen gauza on batzuk, horien artean, zuek ere biltzeko eta talde hau sortzeko bultzada, ez da? Bistan da musikan ibilbidea handia daukazuela, eta pixkat, nola bizi izan zenuten, Romin Txelak taldearen sorkuntza hau, pandemiak nola eragin zuen zuzenean, baina nola bizi izan zenuten? Bai, pandemia aurretik sortu zen pixkatxo bat, baina ondian kontzertuak emuten eta ez ginen hasi, eta derrepente goienera nagusiko kideak elkarrizketak egiten dituzte hitzaldiak eta horrela, gonbidatu zidaten neri jazz historiai buruz olan pixkat hitz egiteko. Orduan, klaro, garai hortan kontzertuak jo ezin zienez, manikin hauena da hitzaldi erdia hitzein, eta beste erdia laguna gonbidatu, eta hortik hasi ginen errepertorioa prestatzen. Lehengo berzinuekin, hitzaldi bat, 10. hamarkadakoa, 3-4 abesti jo. Urrengo hilabetia, 20. hamarkada. Tolan poliki, kontzertu baz bildu, 15 kante edo bildu genituen, eta horrekin aurrera. Jo, ze ondo, Jon, hemen ere, askotan aipatu izan dugu, ni aurten izugarri ikasten ari naiz, eskerrik asko, Inigo, hemen egoteko aukera. Nire ikasten ari naiz, beraz, eskerra beraiei. Bai, baina egia esan, sorta daukagu, asteazkenero, estilo ezberdineko talde ugari hurbiltzen direra ona, batzuk neri pertsonalketa zuri, akaso estilo gertu edo ezagunagokoak, baina egia esan, Jon, horra aipatzen ari zean lehen, ez dakit, jaiotza horretan, zu kostientezea ere, edo kostientezea tezuek, jazz eta swing eta alako estilo batzuk ez daudela akaso gizartean hain barneratuta, ez da? Batzuengan bai, baina eraberean eta autokritika egiten diote nere buruari, musika zale eta konsumitzaia handia nahi zenean, oraindik badaude estilo batzuk behar dutela munduratze moduko batez, eta hori izan dira izugarrizko estilo, ez dakit proto-estiloak, beharrezkoak, importanteak, baino, oraindik badago ez jakintasun bat, ala, ez dakit, iraganera eramaten gaituen musika honen inguruan, ez gizartean zer iruditzen zaizue? Noski, bai, hortan gaz, de hecho. Apur bat, musika hau, Euskal Herrixen zabalaraztera, goiez, eta, azkenien, gu musikarixa gare, danok, eta, musika estilo asko gustoko daukogu, ez? Baina, guraldetik apostu bat da, ez? Bai, guk esatia gugostoke konservatorioan ikaskin jula jazz estilua, eta orduen, baina konsiente izan ginen, horren azuk izan dozunaz, ez? Azkenien jazza pixkat aspergarri ez dute esan bihar, nire guztau itzen jat, baina
Kosta bitxen da. Ez, orduan gure divertigarriagoa egitea, eta pixkare, hori, herriko plazetan joa izeteko. Bai, akaso entzuleari erakutsi, badela estilo bat igual, behar, eskatzen duela atentzio puntu handi bat, baino entzuleak ere ez dezan beti lotu, jazz edo swinga oso teknikoa eta aspergarrian, baizik eta atzean baduela dantzatzeko irrika hori sortzen duen zerbait. Nik galdetu nahi nizuen, adibidez nire 7 urteko ilobari esplikatu beharko bazeriote horrela adjetibo edo kolorekin, oraindik ez da heldua, ez dago kontaminatuta estilo eta zearen, zuek nire ilobari haizu jazza eta swinga, hau da, nola esplikatuko zeniokete hola hitz laburretan? Azken finien musika divertigarri bat, dantzagarrixa eta oso askea. Ze improvisazio puntua, improvisazioa oso garrantzitsua da jazzian, baina jonek esan duen moduen, kontserbatoriotik gatoz eta jazz formakuntzatik, baina, bebai zainetan rock and rolla daramagu, arrasatekoa gare, punka be hor dau ez, txikitatik, baina gure helburu apur bada zerbait entzungarrixa, dantzagarrixa itxia ez. Geixau kanta bezala ez, pop kanta bat edo rock kanta bat, ez dakit, estilo hortan ez, askotan jazzian, bai hasieran aurkezten da kanta, ez? Tema, ditzen zaiona. Eta gero, improvisazioak datoz, eta ez dakizen bat buelta, ez dakizen bat solista, karo, guk ulertzen dugu horrek aspertu inleikela, edo, apur bat publiko jantziago bati gustau leike jako, guri gusteta jaku, baina, nahi dugu produktu, ez dakit, entzungarri eta dantzagarriago bat itxia, ez? Bai, izan daiteke, bi bazuek ez, akaso iraganeko soinu horri buelta berri bat eman, eta gaur egongo gizarte honetan jendeak disfrutatzeko moduak ere aldatu dira. Tamalez edo zorionez, eta gaur egongo jendeak ere hori disfrutatu alizateko, ez dakit, bide edo dinamika bat sortzea, ez da? Hori da. Izan ere, itxen dugu musikia 20. hamarkadakoa da, orduan, oin, egun, 20. hamarkadan gaz, 100 urte hostien, baina, nola aldatu diren gauzak, nio, Ala behar, ez da? Bai. Bueno, hemen ari gara ez, musika sorkuntzaren inguruan, entzuten ari gara zuen musika, zuzenan ere entzun zaituztegu, entzun dugu abesti instrumentalik, entzun dugu abestirik euskeraz, edo euskeraren giroan, ez da? Ingelesez ere aritzen zarete, zenbat dago zuen sorkuntza propiotik, zenbat dagoeneko sortutako abestiak zuenera ekartzetik, eta zein dira planak horren inguruan? Bai, lehen esan dudan bezala, hasiera baten danak ziren bersioak, eta musika hori ingelesez danez, danak ingelesez ziren, ez? Baina bai dokogula ideia, euskarazko kantak itxeko, eta hor bide hortan gauz. Itxugu 4 5 abesti, eta grabatzeko goguakin, eta diska bat ateratzeko goguakin gauz. Izenarien inguruan ere gartxo galdetu barko diegu, ez da? Badakitzuk ikerketa lanak egin dituzula, baina igual beraie kontatu barko digute, nondi datorren izena bera. Interesgarriago izan. Nere investigazioaren ondorioak irakurtza baino, guazen alako aktin bat egitea, jakingo ez bagenu bezala, aizue, ez bromak aparte. Baina Erromintxelak izenak badu atzean generoarekin lotutako zarroik. Hori da, eta azaldu jozu ezuek entzulearia zer dagoen horren atzan, eta nola otu zitzaizuen izen hori, eta zergatik ere bai. Bueno, Erromintxelak ez dakixenen dako, hijitxo euskaldunak die, lehen, etnia bat existitzen zan, Erromintxelak izenekua, eta aldi berian euskalki bat, euren, romani eta euskeraren arteko nasketa bat, eta, hori gehi gypsy suina itxen dugula, hijitxo suina, ulertzeko, hor dago fusinua edo, bai.
Garbi. Bai, argi zegoen hor, akaso ere bada, ez dakit, hau ja ni asmatzen ari naiz, baino, igual inkostientek ere minoritarioa den kolektibo, edo zokoratua izan daiteken kolektibo batekin alako simil bat egin zenuten, inkostientek ere bai, ez, asmatzen ari naiz, kafe gehiagi hartu dut gaur, ez dakit, baina izan daiteke, ez? Hori ez gara heldu hori pentsatzen, bai? Bai, ze erromintzelak azkenien hizkuntza sortu zuten ez kaleko jendetik babesteko. Euren artean laguntza eskatzeko edo esateko ez dakiz polizia dator, ez dakiz komunikatzeko, eta plazetan eta olako hizkuntza erabiltzen zauen, eta nere burua erromintzeles abesti bat itxia da, baina oso gutxi da, eta banabilor investigatzen, baina lanketa antropologiko bat ere. Lanketa antropologikoa bai, da. Aldarrikapen bat, bai. Bai, eta hor, hau ere ni ez dakit asmatzen ez, baino pentsatzen nahi nez, baino galdetuko dizuet, akaso ere duela, 100 urteko musika estilo ezari gara, eta gaur egun egoera badute, baino garaia haietan ere, jazzak eta gipsiak eta denak, izango zuten ere euren kontestuan, izango ziren apurtzaileak, edo erantzungo zioten ere gabezi bati, edo zokoratze bati, ez da? Ala izan da, zuek jakitunak zerate jazzaren historian eta... Bai, adibidez, gipsi jazza berez, bigarren mundu gerrarekin batera, Amerikanuak Parisera etorri zienien, Hitlerrek debekatu egin zuen jazza. Eta orduan hasi zien estandar horrek, abesti horrek, frantzesez abesten. Eta hori da gipsi jazzaren ezaugarri bat azkenien, ez? Ze, hau ja nire aportazioa, ze fascinantea den musika, ze fascinantea den kontestua, eta ze fascinantea ere historiak nola eragiten duen gauzen, sortze, garatze, 100 urte beranduago birmoldatzera eta gizarteratzera ere bai. Eta kulturaniztasun hori berreskuratzera, ez? Hori ere badago. Duela gutxi, urtarriaren 23-an, batean jaio zen Django Reinhardt, gitarjolea, eta haren inguruan aritu ginen, nahiko reportaje, gaztezken bazan gainera uste dut ez batzut, aritu ginen, ez, haren ekarpenak, haren bidaiak nola gero nahastu zen, beste jazz musikari batzuekin, harrapatu zuela gerraren estandak, eta aurrera. Pentsatzen dut badela, ez, estiloa gehiagi ezautzen ez duen norbaiten referentzia, baina era berean, naiz eta referentzia gehiago izan, oso pixuzko musikaria badela zuen estiloarentzat, nun kokatzen da Django Reinhardt guzti honetan? Bueno, gehien bat, nik uste gure genuen azala formato akustikoa. Nire ustez Django Reinhardtek ez dauko beste garrantzia, baina beste taldekide batzuk ez dutzu berdin esango. Orduen, nire iriz gisa bakarrik. Referentia da, ez, Django? Referentia da, gipsi musikan, baina guraldetik hor, Nueva Orleansera fanintzen onjala 3 edo 4 urte, eta hortik ekarri nauen ideia hori akustikuan itxiana. Ezkenien, asko erabiltzen zauen gitarra honek frantzesa di, manus gitarrak, Django Reinhardtek erabiltzen zitsunak, baina hanen beste modu baten erabiltzen zituzten. Modu ezain tekniko baten, Django zan oso teknikua, han erabiltzen zituzten hemen gitarra akustiko bat erabiltzen dugun moduen. Eta hori gustatu zitzaidan. Ze ona, perkusiori dagokionez ere, izena joan zait berriz ere, esku egin jotzen dan perkusioa. Washboard. Horrek, zenbat du Gipsitik eta zenbat du New Orleansetik? Zehan ere erabiltzen dute, ez da, Dixiaren giroan eta beraz, ez da egito sondo nundi datorren? Instrumentuak ja badauke 100 urte bai, más o menos. Lehen hau, garbitzeko tabla, antxinako garbitzeko tabla bat da, baina gerora, 1900, más o menos, hortik, instrumentu bezala, hasi zauen, bluesa akompainatzen, jazza. Egisa esan, gypsy swingian, gypsy swingak ez dauka perkusiorik orokorrian. Bateriaren bat bada hor Djangokin eta, baina ideia, lagun batek, arrasateko lagun batek, Johnny Snowick, eman zuzten, berak kutsatu ninduen, berak olako washboard bat erosi zaulako. Eta egisa esan, hasiera baten hasi zien Jon, Aitor eta Inigo, 3 kote bezala, gypsy swingago, zango nuke. Gerora sartu ginen Mikel eta ni perkusioan,
eta zira baten, honek komentatu zuztien, bateria ez, bateria como tal, ez, ideia akustiko horrekin, ez? Orduan, washboard da ikastera animau nintzen, eta, gerora erabiltzen dut bateria, baina elementu gutxi haukin. Hor, kuriosidade bezala, entzule asko jakingo dute, eta, nik uste maila sozial batean iaia guztiok dakigula, asko ez, baina enteratu naiz, ofrekor ere ezagun bat badijoala Laster Nueva Orleans aldera, eta jonek aipatu denaren arabera, hor ze puntutan haino Nueva Orleansek ze garrantzi du. Eske hori ere kuriosoa da, hiri batek ez, ez dakite beti gauzak nunbaiten sortu diren edo ez, beti izaten dalako borroka batez eta apropiazio bat, baino esplikatu iguzue pixkat, gainetik Nueva Orleans bezalako hiri batek ze garrantzia duen zen. Alako estiloak entzuten diranean, beti datorren zerbait da, ez? Hiri hori edo inguru hori, eta ez dakit alo berezia duen, ni ez naiz sekula egon, baino ezagutu nahiko nuke pixkat zuen hitzetan, zergatik den hiri hori hain esanguratsua, ez? Hemen hitz egiten ari gan estilo hauen inguruan. Han sortu ziren, geixo bat, estilo asko, subestilo asko han sortu ziren. Ofizialkian, ez da? Ez da tangoa bezala hor gogoratzen zainigo. Ez, hemen bestian, gurea da bestena, ofizialkian han sortutako. Tango portua oso garrantzitsua zen, bere garaian, orduan esklabuak aratzen ziren, esklabu afrikarrak, eta aldi berean europearrak lanera iban ziren. Frantzesen eragina ere bertan bazegon. Frantzesen eragina, espainola be bai. Sortu zuen alako nasketa. Mestizajea sortzen hasi zen, eta gero New Orleansen izen handi eman dio, Louis Armstrong New Orleansen jaioa da, Wynton Marsalis trompetista ere bertakoa da, eman ditu izen handi asko, jazaren bidean, ez da uste horrek ere eman diola, New Orleansi alako, prestigio handiago bat, ez, uste hortik ere baduela, ez. Eta New Orleans barik, etzan gaur egungo talde asko existiruko. Lenguan ikusi nuen entrevista bitako bat, ez da git Instagramek ekartzen dizkizunak, Instagramek gauza zoragarrak ekartzen ditu. Lengo batean reel batek deskubritu zigun orain ezagutzen ari garen talde hau pentsa, eta bazan entrevista bandun gizon txuri batek gizon beltz bati galdetze zion. Ez eta zergatik uste duzu musika jazean beltzek izan dutela horrelako protagonismoa, ez? Eta tipo ez beraiek asmatu zuten. Zola, crack! Ez dago galdera gehiagorik. Eta, New Orleansek badu hori, ez dena han inguruan gertatu da, aneurri handi batean, eta horrek ematen diola, ez, azkenean pixu hori. Gero niri asko guztetak jat, bastante repikatzen duten esaldixa da, blues barik, etzan, ez tekno ez edo zein estilorik existiruko. Ez popa, ez zer? Ja. Aizue gustorari gara, baina dena ezingo dugu kontatu egia esan, beste bi ordu ez? Etengabe ikasten, bai. Egoi belatik izango dio, utzi guzu ordu betetxo bat, arratsaleko 6 aurrera, da jarraituko du hemen horren inguruan. Ez gordeko ditugu galdera batzuk, esan da bezala beste bisita lasaiago bat egingo diguterako erromintxelak taldekoek, baina gurtu horretik bai galdetu behar dizuegu, etzit garbi geratu, zapatuen, barikuen, noiz duzuen kontzertua, aste hontan? Ostiralien. Ostiralian Legazpin Karibe Sarra Tabernan, arratzaldeko 7 terrixetan, gure dauena, han egongo gare. Plan zoragarria, eta ez dakit, nora doan. Jokin Jon, zuk ulertu duzu zertara doan, nora doan? Zerbait bai ezatu behar du. Informazio bila bakukiten deun bezala gure investigazioan. Dena ezin buruz ikasita, ez? Bisita aprobetxatzen, fetxa gehiago... Ados, bai. Claro. Esan dakua, ostiralontan, martxoak 10, Karibe Zaharra Tabernan, Legazpin. Gero, hile ontako 24an getxon egongo gare, ekitaldi baten, guardeko ordu batetan. Eta hurrengo gunean, martxoak 25, Little Harlem, Swing Lindy Hop, estudixuan, Bilbon, atzaldeko 7etan. Beraz, badituzu, gehiago dauzkazu, badituzu kontzertu mordoa. Bale, gerora, hurrengo hilean, apirilean, 22an egongo gare Gorlako kantinan, atzaldeko 5 maiatzak 19 Aramaixoko musikastian, maiatzak 20
Oñatin, Arantzasun, eguerdiko, atzaldeko 3:00 Maiatzeko eta 8 artean, herriko bentan, ordu batetan, eta Uztaiak 9 Mendiolako jaixetan Abadiñon. Oingo, zori. Dago, Zetanganaren turra, eta gero erro mitxulakena. Bai. Kontrataziorako pasako izkiugu oso txotu. Zerekin zabiltzate lanian? Arratsaleko 6 gertu ditugula baliatuta, agurtuko ditugu Erromintxelake taldeko bi kideak, Jokin eta Jon, kakapila, legazpin ostialen, ondoren datorren guzti hortan, eta joango gara harremanetan izaten, grabazio hori nola doan, noiz aterako dituzuen gauzatxo berriak, eta noiz egingo duzuen beste buelta bat hemen gure estudiotik. Orduan bai, Gartxot, 3 kantu eskatu, beste exigentzia maila bat eramango ditu. Bai, eta nik uste, urrengo aldian datozenerako gaur ere hemen apuntatu ditutola inoiz pronunziatzen ez dakizkiten izen batzuk, eta nik ere beti nabilala, baino egingo ditut etxeko lan batzuk, urrengoan pixkat jazz, swing eta gypsiago etortzeko zuen gana. Agurta horretik Arratsaleko 6 bueltan, Goiuri Zarandi hemen balego esango liguke 6:30 manifestazioak gaur martxoak 8 da, eta bertan aldarrikapenerako tartea, dagokionari, ez dagokionari, ez dagokio, hori ere garbioki behar dugu. Bagoaz, Jokin, Jon, eskerrik asko, Gartxot, zu datorren asteazkenera arte, bai, plazerra. Eta zuk entzule plazer baduzu, bihar Arratsaleko 4:05 hemen izango gara, Naiz Irratian, bigarren kafean, gozatu Gypsy Swingarekin. But when you're crying, you bring on the rain, stop your sighing, be happy again, keep on smiling, cause when you're smiling, the whole world smiles with you